arrastuen guzti jori, gaur urrizen sortzize, eta oso ziku dau. Emoten dugu eguraldiz japurreta aldatzen hasi be, eta ia euririk dakarren. Baina, oingoz behintzet, lehenengo golpe biztan, esperantzak ez txarrak. Hemen lehenengo txikitsue, hor geratuko da, baina behintzet, beste eremu baten, ez da bakarrik urkizen artean. Horren bazu zer badator. Eurizeko botako baleu, hemen oso ale polit bi. Hau, baina horixe, etzela oso politxe, oso politxe. Eta hortik gehiago ikusten dugaz. Izan dizek, orkatza jandabe badau bat, baina hori da, kontu da hartu ezien orkatza jango duzela, eta honek edoz garatute. Honek esporako ez dori balizo. Beraz, taka, barrure. Eta hauze, gaztain arbolan hartzen dudan lehenengo aurten. Venga, batoz, apurke. Egiz esan, gitxike, baina bestelako perretziko be, jangarrizek etizenak edo bintzet, behin baino jatekoak etizenak, zera, zeuserarien agertzen diez. Eta hemen, ondoan, beste txikitxoet. Ia tapeu eta ia aguantetan duen horrek. Eta hauze be aurrekoen familiakoa. Potolotxue eta txaparroa. Da hortxe be gaztainetan. Ia orkatzik ez dudan pastan, da bizere hartzeko moduan dauzen. Ia sistema honek zera laguntzen duen, ikusiku. Eta haue handiz ez da, baina oso politxe. Erra. Eta hemen atzo itxe jauzenak, bere horretan. Eta horkoa, bebardien. Nik askotan ez daten dut, baina ez dakit, leku ez dakit. Igual lurra asko dauen lekuen, baina hemen behin azite oso gitxi azten diez. Osea, lehenengo golpi emon da gero oso gitxi. Azten dizien, Hemen be txiki bi, bai etze bizer bardin egon. Baina, horrek hartu ez da esartu, antzera baten. Beraz, hor geratuko ez. Uau! Egurre Julian, hori bai, hau bai. Buah, holakoak asko balekoz. Bai, hau ederra. Dau be, nahiko ederra, arrakalatute dau. Baina, inguru honetan hartzen doan, besti be nahiko ondoan egonda, baina apurbete urruntxo hau, aritza Amerikarren azpizen, arrakalatute, baina ederra, bai, nahiko ederra, politxo bai. Zonek indak izango leku moduan, hau bai espektakulua. Txikutxo diez, txiku dauelako dana. Hemen piztiren batek apur dute. Baina, 1, 2, 3, 4, eta 5. Buah. Pena, baina ziku dau. Ia gaur gobien zeuzer botaten dauen, baina esperantzan dirik ez dekot. Gure inguru honetan beti botaten dugu apurbatxo egitxo, baina alata guzti be itxarupen ez da, zoan dize. Baina, tire, dauen bitartien. Hasi orduko nuke pentseuko, ez da inoan iginura. Ez dut esango igezko beste, gaur, baina aize. Ia jarretzen duen, baina, kontu da euri faltan gauzela, eta ia geur, bizer, etzi, ia zeuze botaten dugu. Ia horren esperantza. Venga, ia bestelako batzutan be suerte dugu zuen.